Hautatzeko hartuko nuke zinez falnizpan absolutaniz Kurt Weill musikariaz, eta berak zan ditu hainbat proiektu, eta izan du abiez hasi da The War on Drugs taldearekin, abeslari eta gitarista bezala, gero izan du bere taldea Kurt Weillen Violators, eta orain ezken urteetan ari da bere izenan Kurt Weill, eta la fan absolutuaniz, eta genera asperzitut lagunak zenta beti, emaiten dut horrena gailoa piztua duenak beti. Hautatuko nuke behar ba aitak oparitu zidan lehen diskoa, eta hori zen Boston taldekoa, eta disko eponimoa, uste dut 1978koa. Eta justu anekdota bezala, aita Parisen sortu da, eta 14 urtean bere lehen irabazizuen lehen xosarekin erosi zuen disko hori merkatu batean, eta saltzaileak errantzion, hor, uste dut zuk ezagutzen zura zer den joka, eta hori bai, Boston. Hartuko nuke behar Txomin Arturaren lur josoaren erasoak, eta hori gure musika egintzatik ateraia, eta bestenaz behar Dinosaur Junior taldeak berriz hartu duen Just Like Heaven The Cure taldeko kantu famatuena. Lehenengo taldearekin abestu genuen talde bat, hori izan zen bertso bat, beraz lor taldearena, eta kantu hori etzen da Otziturik, eta piskat eskual presoek jasaten duten egoeraz hitz egiten duen kantu bat da, eta justu hartuko eta berriz errepikatzen kanpuan, nahiz barruan Otziturik gaude, eta piskat ikusteko ere borroka emaiten goera ere bai barnetik, bai eta ere kanpotik. Musikari bat hartzen banu hartuko nuke Casey Ramon, hori da gitarista bat, aritu dena Kevin Morbillen proiektuetan, beraz lehen amankomunan zuten taldea ditzen zen The Babies, baina ez The Babies irrekarekin, baizik eta IE-xerekin, eta gero aritu da ere Vivian Girls taldean, eta azkenan hor atera ditu bi disko bere izenan, eta badu jotzeko manera zikin bat lo jotzen nau, eta biziki gustuarekin ari da, eta zinez bai, Casey Ramon. Autoan edo irratia piztuz, edo disko bat ezagiz, gero asniz ere vinilo kolekzio bat egiten, eta besteaz denok egiten dugun bezala, streaming plataformetan bauta abonamendua Spotifyen. Baina batzutan ere harinz badok ataritik ateratzen, Bandcampetik edo Soundcloudetik ere, baina gehiena mare eruski bai Spotifyetik. Leku baliotzeko, beraz ez nizain objektiboa izanen, baina jango nuke Tiatxola Azparneko gaztetxea, baina bai zaha, bai berria, zenta hor gaztetxe berri bat gure errian, eta hor beru albiz baidu hastaitu gira asibirutzekin tal gaztetxe berri horretan, eta zinez posten gira eta azpandarra izankia rotzen izan beti leku horretan haitza. Hor azken hilabete horietan usu ibiltzen iz dabaraba aretoan hor Donostin, eta utsumetu bautela programazio eklektikoa eta underground kutsu batek lan, eta zinez hori dabaraba. Hene intuten ebizitzako kontzertuak, beraz binduten edo top bosta, eta hasiko niza lehena urte ez du, baina Diabolo Kiwi dena EHZ-etan, gero izan dut ere King Gizzard, Lizard Wizard Primavera Festivalan Barcelonan, izan dut ere Angus and Julia Stone Kurxalen Donostin, aurten hori. Izan nuen zinez ere Bilboko Kafe Antzokian Luna taldekoa, lehen partaz nuena ezagutzen ere Bilboko edo beren Bizkaiko talde bat ezen da Buffalo, talde instrumentala, eta hortik atera nintzen bi talde horiekin zinez loriaturik. Eta hor azken hilabeteetan eskutu da, zuzenan eskutuan talde bat SSS, eta hor pastu da hemen bai gorgin duela bi egun, eta kriston. Egerteko ez niz bat ere hoitzen horretaz, baina janizudan bezala asniz viniloa kolekzioa egiten, eta behar ba erosi dudan lehen viniloa izan da Low taldekoa, joan nintzen Low lauen ikustera atabalen, eta gero erosinen diskoa.
Beraz, erosi ditudan azken diskoak izan dira joanen hastekoak. Beraz, lehena izan da Din Weham abeslariarena, joan nizperi ikustera beraz Dabadaba gerarat, eta ari izan aurkezten bere azken proiektua, eta zinez kriston konzertua izan da, beraz, erosi dakot azken diskoa. Eta bihar emonan joan nintzen Tabarera, zentan lagunek egiten zuten erresidentzia bat, eta gero proposatzen zuten beraz konzertu bat lagunei, eta hori da Karma taldearena.